Berakatze eguna dugu Orozkon. Egun hau agian garrantzitsuena da jaietan eta hain zuzen kaleak hartzen dituzte kuadrilek joko potoekin. Jokopoteoen lekuko hartu du eskerparetak, ez da? Bai, aurten bedaramatzago 2 urte, gu antolatzen, eta ia, badaude 5 talde, eta animatxo dago jendea, orduan, pozik. Eta, bueno, proba batzuk aldatu dituzu, ez? Gaine, ez da bakarrik alegin fisikoa, batzuk ere alegin mentala egin behar dut. Bai, gure intentzioa zen, betikoak aldatzea eta berriak egitea, orduan, hasi gara probat berri batzuk egiten, edatekoak ere hasi dira jartzen, eta bai, batzuk pentsatzekoak aurrekoa pentsatzeko izan da, orain edatekoa eta portzu bat trebeak izatea eta edagontziari buelta ematea. Bueno, jokopotean hartu dituzue berakatze mordoa, berakatze egunagatik edo beste arrazoigatik? Bueno, berakatze egunagatik bai, baina bebai gaueko vampiroak edo usatzeko, hemen nagunetik. Eta edateko zenbat proba jarri dituzue? Bi. Hasi gara orain zuritoarekin eta azkenea txupitoa. Bukatuko dugu jaia a tope. Bueno, orduan gero ikusiko ditugu jokopoteoen emaitzak Baskari herrikoan, ezta? Hori da, Baskariako pozik joatea gure intentzioa, eta lotza alde batera guztia, jende asko ez da animatzeko leztera, lotzagatik orduan edatekoarekin ere batzutan lotzak entzan dugunez, animatzeko jendea. Mil esker eta animo! Eskerrik asko!